Zer da zero elektriko bat? Sorkuntza elektrikorik gabeko eta zero kontsumoko egoera bat da. Alegia erabateko itzalaldia. Atzo Iberiar Penintsulako sistemak nozitu zuena. 5 segunduko tartean gertatutako bi jazoera izan dira arazoaren abiapuntua Red Eléctrica Española operadorearen arabera. Espainiako hego mendebaldean izan zen lehenengo jazoera, 12:30. Eskualde horretan sorkuntza galera bat izan zen, zeina lortu zen egonkortzea. Baina handik segundo eta erdira, iturri berriztagarriko beste sorkuntza baten usteako deskonexioa gertatu zen. Eta arekin bai, sorkuntza eta kontsumoa, potentzia €1 bateratu eta egonkortuta eduki behar duen sistema degradatzen hasi zen. Frekuentzian oszilazio gorabehera handiak eragin zituen, eta degradazioarekin batera, babes sistemak saltatzen hasi ziren ere. Frantzia deskonektatu egin zen, eta penintsula isolatuta geratu zen. Beste sorkuntzak deskonektatzen joan ziren bata bestearen atzetik, eta azkenean, sistema zero tentziora eraman zuten. Minutuak behar izan ziren, lehen sorkuntza eta lehen kontsumoa bateratzen hasi ahal izateko, eta orduak behar izan dira, sistema osoa modu seguruan ezartzeko. Zerk eragin zituen jatorrizko generazio deskonexio haiek? Argitzeko dago oraindik. Zerk lagunduko du halakoak saihesten? Batez ere trantsizioan dagoen argindar sistema batean? Interkonexioekin sistema sendoagoak izateak, biltegiratzeko gaitasuna handitzeak eta ezbeharretatik ikasteak.